Bukatzen duen bitartean, jakin izuen, urrengoan, Gris pelikula entzatuko da bera, ikuskizuna ikusiko dugula, bost eta zeigarren baina dira, baren, lehenengo, protespenako dira eta estatu da gabe, eta gero zeko da. Zer hon dugu, beko antzakirarte,
Kaixo. Bueno, ikusten duzuenez, lan merezidade sariak, guztiak. Eta, bueno, hasiko zaturrete, bost sari daude, eta bost zegarrean mentzako, beste bat hiru beste bat lehen eta bigarren mentzako, aurre hezkuntzan eta txikitxuen zatu, bale? Bueno, lehenengoa. Pelikula musikal onenari, Gris! Película musical onenari. Sondón, bueno, bigarren sarian bigarren saria animaziozko pelikula onenari, Nemoren bila. Oso ondo zueta, zoriona, erakutsi, zelako, sari aurreko duzue. Bale, bagoaz aurreran, eta orain, hirugarren saria. Bigarren saria, soinu banda onenari, Coco pelikula. Hau batzatenak, notetuta, dantzakara, bale? Zaindu ondo, txaldo edo bat egiten zako, oso ondo, airakaren zako bai, Kristo ordan egin ageta. Bueno, laugarren saria. Bigarren saria interpretazio onenari, Leoi Erregea. Bai, laugarren menakoa. Zoriona, txalonero bat, bezako bai, bai, ikarte eta ikarte pentsako. Bueno, eta sari bat geratzen dazko, azkena. Bigarren saria jantzi diseinu onenari, Dross pelikula, txikitzuena, venga! Zego aporteko onduena, gure txikitzuena, behitu zepozik alotzen dagan, saria pelio. Zalo de bat egiten zako, eta kote duzako, hau da, zego zako da. Azken zatitzoa falta zaigu, azken ingolantzak.